Arrasti ondan hori, eta eskerrik asko barriro be, gure aurrean goteatik. Puntuz puntu, josi eta josi, txatalez txatal, oial erraldoia osatzen ari gara Bizkaian, bertsoaren inguruan. Gaur, laugarren eta azken aurreko kanporaketa dugu, hemen, Maiabian. Saioa ziurretik, danok ezagutuko duzu esan oharrak jakinarazuko dutzu edaz. Lehenengoa mesedez, bertsolariak katetan dagozan artean, eta ariketa amaitu arte, ezin da frontoida sartu edo bertatik urten. Telefonoa mesedez, ez molestetako moduen euki, eta azkena frontoi barruan mesedez, ezin da erre. Saio hau, aurrekoak legez, final aurrekoetara zelkatzeko baliagarria da, eta gaurko irabazlea zuzenean pasauko da final aurrekoetara, gainerakoak zelkapenaren arabera, egingo da beha aurrera, edo ez. Beste barik, bertsolariak aurkeztuko dutzu edaz, eurek direta protagonista. Sosketak alan ebatzita, nire ondoan lehenengoa, Arate Hilaro Etxebarria. Bere ondoan, Nerea Ibarzabal Zalea. Hirugarren, Zepakiegaz, Malen Amenabar Larrañaga. Hurrengoa, Gorka Ostolaza Ikalan Koitzaz. Bosgarrena, Peru Vidal Gurrutxaga. Eta seigarren, Eneko Arrate Soloruza. Bertsolariok saioan egin beharreko beharra, izango da lehenengo binaka gaia emonda iruna bertso sortxiko handian, gero binaka gaia emonda iruna bertso sortxiko txikian, gero bakarka hasierako puntua emonda bertso bi sortxiko txikian, eta azkenegoz kartzelako lana gaia emonda bina bertso doinu eta neurri librean. Eta bertsolarien beharrok epaitzen, honakoak gongo dira. Ander Txakartegi Basterretxea, Andoni Larrea Garai, Iñaki Aurrekoetxea Arkotxa, Juli Fuentes Goikoetxea, Leire Etxebarria Gaztelu, eta Mirari Azula Aurrekoetxea. Idazkari beharretan, Itziar Basterretxea Horrarea. Beste barik, bertsolarien agurrak entzungo duguz, erdu lehenengoa, Arate Hilaro. Ez dut amama joztunik izan, haren gandik ikasteko, ez dut eduki beharrik eta zaletasunik jozteko. Bertsoa ere ez dut etxean, jaso egia ezateko, baina ohartu gabe bihurtu, nintzen bertso zalepeto, bertso eskola tarteko, bertso eskola tarteko. Horregatik aurra saldu nahi dut, naizta ez egin perfecto, bertsoak josi ditzakerala, botoiak baino hobeto, bertsoak josi
eta bakoitzak josi, naita alduen erara, zuek talde bat zarete, gu ere talde bat gara. Urduri gaude maila bin baina, emango dugu maila bikaina, bertsolaritza zer da ba. Zuen domeka arratzaldeko, pozaren arrazoi izateko, privilegioa ez bada. Entzun daiko orain, Malen Amenabar. Udalekutako azken besarkada, klaunik astaroan negar, xirrita algara, atxo festan gaba gazteon brigada, bertso eskolatik plazetara, txapelketa bada guzti horren islada, perfekziora helduko gara. Datorrela orain, Gorka Ostolasa. Arratzaldeon mailabi, ta kanpoko jendeari, ni pozik nator neure aitaren herrira kantari. Adi bere urtegunari, atzo 62, egin aldudan zaionena, aita zeuretzat opari. Egin aldudan zaionena, aita zeuretzat opari. Erdu hurrengoa, Peru Vidal. Astu nahi ditut urduritasun, puntu epaitzekinela, gogoan daukat kuadrillakoekin, puntuka zaio itzela, edo izuntzan entrenamentu, osteko bertso nibela, zein bertso eskolan lagun artean, ibiltzen dugun epela, ta plazetatik gaudela, kantatu nahi dut horrela, dakidalako kantatuz gero, zaio hoietan bezala, naiz asko ezten dudan onena, emateko gai naizela.
azken agurra kantetako Eneko Arrate.